hainbeste itxutu nahi zinaten momentua. Ez da, Usurbileko festak iritxielako, ez da, Espainiako erregean kopa iraziulako. Ez da, xel? Ez. Hemen deu iluntzero konpainia egiten digun hoi, ez? Ta barrez lerrazten zaituna. Ta urrengo iztian, kafia moltan kritikatzen deuna, ez? Hemen txe, denok, zue denokin... Gerri Buelta! Bueno, eta zer da Gerri Buelta aurkezlei gabe, no? Zuekin guztiokin... Bronka ez! Aldia Santixabelak. Zidia, goguakin pozik danak. Guk Gerri Bueltan azkau zalantzak horren ingurun, Ez da, iruditzen zaigu orokorrian, gaudela deno nahiko etxituta, beldurtuta, omen diala desesperantza garaiak, eta, ez pentsatu dugu, zehobia, programa batin, Gerri Buelta Usurbila ekarri, eta konponbidea bilatzen zailatzia. Lagunduke guztua danok, ez da? Ondo. Hemen ditugu baita ere musikarik lagun, lehenengo konponbidea proposatza etorrikoanak, konbidatuk izango ditugu gaur, asko eta onak, batzuk zarrak eta bestiak berrik. Lehenengoa batzuntzago ezaguna izango eta bestientzako ez hainbeste. Baina Europatik dator eta Ursula daka izena, txalo bero bat. Hartu gure sofan tokia. Lehenengoa, ore bat. Bueno, aurkeztu zaitez, ez dakit. Atxaldeon. Piztu. Bai. Atxaldeon, ogabon. Ziur naiz denek ezagutzen hauzuela eta ez dudala aurkezpen handirik behar. Ni Ursula von der Leyen naiz. Zein? Ursula von der Leyen. Ursula. Europako Komisioko lehendakaria, zuek guztiok hautatutakoa. Txalo bat eman beharko Ursula, ez da? Mila esker, thank you very much. Zenbagaren hauteskundetan? 5. hauteskundetan ustut. Yes, of course. Eta Ursula, ez dakit gizun programa hau zertako dan, jende pila dauko beira. Esan didate mundua konpontzeko proposamenaren bila zabiltzatela eta horretara etorri naiz. I'm so excited. Excited da Ursula, excited. Oso ondo, luzatu gabe, hartu eta bota zure proposamena. Mila esker. Go Europe. Hello to everybody in the name of the peace and prosperity Ursula. in Europe. I have come here to the south of Europe to find a solution. Usurbildarrak ez dakit inglesez. Hauek ere zero atera dute? Bai, inglesian. Motz xamarrak izango dira usurbildarrak, eskerrak, onera etorri naizen. Beno berriz hasiko naiz. Nik Benjamin Netanyahu Israel handiko lehen ministroak Europar batzordeko lehendakariari agintzen. Oire ez da, Ui, egia, barkatu. Berriz, hasiko naiz. Arratsaldeon guztioi, aur gazte, heldu eta adinekoi, Europa egiten duzuenoi, ezegonkortasuna nabari da gure tokietan, eta asko dira guregana, zuon liderrengana, laguntza eske hurbiltzen direnak. Kezka sortzen omen du munduaren etorkizuna, gure privilegioak galtzeak, bizi kostua igotzeak, migrazio ilegal onartezinak. Kezka sortzen omen du Kubako erregimenak eta zer esanik ez Txinak.
Europar Batasuna eta beraz Europar Batzordea bere herritarrekiko hartutako konpromezua betetzeko prest dago. Horretarako proposamen berritzaile bat dakarkit, sustraiak mendebaldeko blokearen arrakastan dituena, merkatu librea eta OTANen indartzea. Zer, ez zaizue gustatu? Beno, hemen betiko mesfidatiak. Esaidazue zer kalte egiten du munduan kapitalismoak eta aliantza atlantikoak? Telecinco! Beno, baina hori kenduta zer kalte egiten du munduan kapitalismoak? Ursula, 2008ko krisia adibidez. Horrez gain zer kalte egiten du kapitalismoak? No, baina horrez gain zer kalte egiten du kapitalismoak? Kriptobroak. Horrez gain zer kalte egiten du kapitalismoak? Eta 8 orduko lanaldia eta holako gauza. Horrez gain zer kalte egiten du kapitalismoak? Placer bat izan da zu hemen ukitzea. No, baina horrez gain zer kalte egiten du Ursula, ez du funtzionatzen. Bueno, nik deituko nioke gutxinez aspergarria eta gutxinez errepikakorra eta ezertara ez dijoana. Ez digu balio horre konponbide bezala, ezta? Ez. Usteet, guain datorren gonbidatuak, igual ez dakit konponbide hon bat, bai behintzat saltxerogo bat, martxosogo bat ekarreko digula, ez? Denok ezagutuko dute, segurazki. Egustu baietz. Guain dela bi aste Bilbon zenbat izan zeinaten. Bagor bea etorri da honea, igo da ella pello reparaz. Beste behin ontza honen gainean. Beste behin ontza honen gainean. Beste urte bat, hemen, usurbilen, bai. Eta opari batekin ator. Opari bat zuen guztiontzat. Aizea. Ahi ba. Opariak. QR bat aurkituko musika. duzue. QR bat. Bai. Mercedes, ahi ba, zuretzako ere. Bai, niretzako ere. Emango diogu musikari ere. Venga, bi. Venga, bi. Ahi ba. Soldautegin aurretik. Hori. Sorpresa da, ez dizuegu esango zer den QR bat duzue. Bai. Leicester. Notiziekin etorreko gara. Pello, Leicester data bat. placer bat, Pello. Beste behin hemen, eroskotarako. Eixeri eta hasi dizen gaurko solasaldiarekin. Bueno, ez dakit protagonista honek aurkezpenik merezi ote duen, zer Denek diozu? ezagutzen haute, ezta? Bai, nik uste du aietz. Agian baten egongo da ezagutzen entzaituena, baina... Ez dut uste. Bueno. Eta opari batekin etorri zara, banatu dizkiguzu txartelak, ez dira gazte bazkariko txartelak, ez dute balio. Eta denoi asko gustatuko zaizue, ikusiko duzue, movida handi bat prestatzen ari gara. Beraz, Movida bat, handia. baina noiz. 2056ko urtarrilaren 6. Txalo bat Pello hori horrekin, txalo. Gorde data. Erosteko. 2056an, Bai, badazpa presio pixka sartzeko jendeari. baina ez da kontzertu soil bat izango. Mitoaroa. Mitoaroa. Badakizue mitoaroa. Bai. Handia izango da. Handia itzela, milaka eta milaka pertsona, ez dugu lekurik esango, ez ditugu, ez dugu sekreturik orain aterako, badakizu ez zaitela gustatzen honen inguruan hitz egitea. Pello, lasai, ez zaitugu behartuko horretara. Bai. Baina gorde data edo gorde urtea behintzat. Bai. Bueno, ez da egitek Barkatu? Bai, lasai. Soldaut egin omen dugu, urtarrilaren 6an. Txalo bat Pello hori. Leicester beste data bat izango dugu. Ego nadi mesedez. Ez da ostirala izango. Ikusiko dugu. Bueno, Pello, ez da egizun... Barkatu, baina hau ez dakit pixka kendu dezakedan, jendeak ez nau ikusten eta Kendu. jendeak gogoko nau. Gogoko zaitu. Bai. Ben, hobeto ez da, Era oso erabaki ona. gero tantza egiteko eta agian, Iritz daitezela zure mezuak guztien gana, Pello, guztien gana. orain bai, ez da hobeto. Orain bai, horrela. Bueno, pues goazen mamira. Venga. Goazen mamira. Ez dakit gizun zertan gabiltzan gaur, gerri bueltan. Bai, esan didate proposamen bat egin behar ote dudan. Bat eta hundia. Hundia. Bai, gizu gure hizkuntza, gure kultura arriskuan daude. Barkatu, gauza bat egiten utziko.
Adi denok. Zeinen ederra izango den. Garagardo bat zerura. Eskerrik asko. Placer bat beti hemen, Pello. Oio ipurdia, zenbat emozio. San Mamesen egin nuen eta esan nuen, Usurbilen zergatik ez. Eta San Mamesen etzen bat izan. Badakizu, bai. Baina, bueno, Pello, guazen mamira, luzatu egiten zareta. Luzatu egiten gara eta gero gauza komen daude herri honetan, beraz. Bai, omen daude gauza pertsio gaua, baina ez du. Nik ere bat ditut, Zuk ere bat dituz, ez du zalantzarik. Konponbide baten bila gabiltza, Pello. Ikusten dugu gure kultura, gure hizkuntza, gure herria, gure aberria, Nafarroa zaharra, arriskuan, gora beratxu, jendea badago desaktibatuta, kezkatuta, konponbideak behar ditugu. Konponbideak behar ditugu. Ziur zu baduzula zerbait, ziur baduela zerbait. Euskal Estatu Independientea. Txalo bero bat mesedez. Txalo bero bat. Bai, baina... Gauza serioak dira, bronka ez, gauza serioak. Hitz handiak, bida, Pello. Esan bai, baina egin, nola egin asmo duzu hori? Bai, Zerresa. Bueno, nik beste 22 bat mitoaro kalkulatzen ditut hau lortzeko. Beste 22 mitoaro? Ez dut kalkulu hemen, baina bai, beste 22, bai. Hortikan, 25 agian. Ez dirudi oso plan serio horrek, Pello? Zuk ez duzu mitoaroa bizi. ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Isabel. ¿Qué es esto? ¿Qué es Esto Isabel? es un aquelarre bolivariano, una conspiración separatista, un atentado contra España, Isabel, Isabel no somos amigos. Ayuso Anderea, ez gara lagunak, baina 30 urtetan egin gaitezke eta mitoaroa Madridera eraman dezake. ¿Qué? Bernabéu, Metropolitano... No vais a tocar en mis campos, ¿qué? Tori, lasai. Bueno, ¿qué? Bai, Madriden, ez ¿Cómo que Madrid? milaka pertsona euskara zabezen danzatzen. Pentsatzeko txokora bialeko dugu, hau ezin da. Guazen euskara Madrilera eramatera. Pentsatzeko txokora, Isabel, kanpora. Bueno, Pello. Para, por favor. Momentu bat. Hau, ez da normal, hau, ezin da normal utzi. Zer du, Bito? Men, hainbeste euskaldun, elkartuta, musika, indepes... Euskara. Blanqueamiento de terrorismo. Bueno, hori entzun beharra dago. Zer esango jo, Pello? Mitoarorako sarrera banei? Zerreko zara? ¿Qué es eso? Ba, hartu sarrera, euskara, eta sei kanpora. Estos indepes... Sei kanpora. Ahí ba, zuretzako. Hala. Ahí ba. QR baduz... Data berria esan diate... Esklusiban. Urtarrilaren 7an, 2056ko urtarrilaren 7an. Bai? Gorde data gazteak. Ondo, Pello, bueno, bukatu ezagun honekin. Azken mezu bat, denontzat. Mitoaro gehiago behar ditugu. Eta horrela lortuko dugu. Independentzia. Hori da. Ekipo! Zalo bat. Guazen ekipo ipurdia muitzea! Venga! Venga, ipurdi horiek! Venga, va! Akerra bate bat, ona tentaldirik luzena. Venga, Pello, ya está, ya. Nahikoa. Batea eta xirabila zora meno. Limiterik ez da, alkola eta besta, estasian, daudal beroa. Pello, bukatu da. Zorala kalertan, direne ondene, errago da. Deno batera! Deskontrola, sua eta lurra, askatasuna, bat aukarri honetan ere zerkiba. Usurbi! Izugarria bizitzen ari garena, baina honek ere ez dakituak konponbide hondirik ematen digun, Divertibarria ondo kantatzen du. Gutxinez. Gutxinez.
Bai, dantzare bai. Bai. Baina konponbideak enau gehiagik konbentzitu, Zue bai? Ez. Urrengoa emango dio sarrera? Igual komeni, bai. Ez dakit, aurrekoan gure artean pentsatzen esaten, zergaiti dago jendeak ezkatuta, pues gauza askongatik, bai. Bat da, klima aldaketagatik, klima larrialdeagatik. Horrekin jende pila bat omen dago kezkatuta, bai. Ikusi besteik ez dago, lehenko astean zebero pasa genitun, bueno, badaki ez sortzen du zerbait. Eta herri honetan badakau eragile bat, bertatik bertara kilometro zero horri aurre egiteko asmoa daukana. Sortalde Energia Kooperatibati dator, Begoña. Hartzeko. Kaixo. Bueno, Begoña, badaukagu Zurruinen sortalde, pertsona baino gehiago, kolektibo oso bat. Kolektibo bat, ja. Kolektibo oso bat. Zertan aritzate? Kontatu iguzu. Udarreiko tailatuan ikusi genuen horrekoan zerbait. Bai. Bera. Hemendikan aste batzuta, ingoituguna da, inaugurazio bat, txotxa, ingo dugu gainera. Doainik. Bai. Ezkerrik asko sortalde beste. Erritik herriaren zadez. Bai. Bueno. Baina, a ber, zein da zuen lan filosofia, zertan aitzate? Ze konponbidea da gazuzuk hemen, guretzako? Klima aldaketa... Zaizu gustatzen? Ez. Jende asko ez. Ez. Eta hortarako behar ditugu eguzki plakak. Plakak. Asko. Olako gehiago. Udarreiko tailatukoa baino gehiago. Bai. Baina guk oso merke dazkatu. Merke. Bai. Izan bazkide? Izan bazkide. Eta bai, bazkenen klima aldaketai buelta asko mandizkiogu. Bai. Gero, asko entzun ditze egiten sortalde autonomiaz. Bertatik ekoizteaz. Hortik handator. Euskal Herria bestela ezin da askatu. Ezin da askatu. Ez. Gure lurretik jaso behar da energia. Interesgarria beste behin, sortaldekoen... Baina lurra zaindu. Bai, zaindu ere inbarko da, karo. Hombre, bronka ez, bestela. Baina, gu hemen batzutan badakizue, badakau fama polemiko xamarrak izatearena, badakigu ere, energian inguruko ez dala engarbia, Badaude eszeptikoak ere, ez dakit nuklearraren aldeko jendea dago, oraindik... Nei horrekin ez, Horrekin ez? Ez zaila eusi berpasatzen, ez. Zergaitik argudioa berritu hemen. Lurra suntxitu nahi dute? Jo, osea, errausten dira eta olako gauza jarri. Zei da? Ara bestia, Itxo, segundo. Kanpora bian. ¡La bici no! Sortaldeko hauek proposamenak bai, baina oso horregitzaileak ez dakit. Barkatu! Xabel, berriz, pentsatzeko txogabe alizaik. Yo ya tengo la solución, Mira, en Madrid hemos empezado a poner plantas en los balcones. Y primero, queda súper cute. Zer, gehatzeala? Cute. Y luego, scrolleando en TikTok, me dijo una que el oxígeno, el O2, que nos aportan, es, aparte de refrescante, muy bueno para la piel. Sí. Hoi zeinak esan dizu. La Rorro, y que está aquí, venga! Rorro, igo da bila, Rorro. Igo da bila. Sí, que suba. Apa, Rorro. Rorro, ezagutzen dezu Rorro. Oh, ja, Rorro. Baizka hau ez da nire lana. Lasai, zuk hartu lasai. Kaixo. Bueno, grabatu ingoete, nire lana eta TikToka, bale? Kaixo, gaur Pablok esan dit, Usurbilgo festetan, etorri bernitzala, 3 tip ematera, emakume erakargarriago bat izateko. 3 tip emango dituzue. Bai, aldatu planoa, handik. Bueno, nire lehenengo tipa da, mesedez, zuen itxura zaintzean eskak. Mesedez, handik, moño horiek txorikabiak diruditen moñak, handik ez dira batera atseginak, ez. A mí me causan inseguridad. Normal. Klildu gehiago nahi ditugu, baietz.
Gora Giorgi, erabili Giorgi mesedez, hashtag iragarkia. Ta bueno, bigarrena mesedez, neskak. Gizonen nahiak lehenetxi behar ditugu eta behaien beharrak asetu behar ditugu. Adiez, neriak adibidez. Zuria, bai. Ta, gure iritziak guretzako gorde, ezin ditugu esan, mesedez, isiltasuna. Bai. Eta, azkena. Mesedez, oain saltixabeletan zaudetela. Gu ez, no apoyamos la causa. Hori da. Mesedez, holtzara ez zigo, eta are gutxego, dantzatzera. Ta, ipurdia mugitzera! Kendu! Jode! Venga. Vale, bizire gaude, ez? Es que, jode. Ba. Bai, barkatu. Ta, azkeneko garra, azkenekoa. Bai, bukatzeko ordua, Oídos abiertos, Ba. Claro. Mesedez, neskak, puritasuna berreskuratu behar dugu. Emakumen berezko zena, mesedez. Danak hankak itxita, mesedez, itxitak! Hankak itxita. No. O sea, nahi ditugu benetazko emakumeak. Que no es nuestro problema que ellas tengan ganas, Claro. Y si eso ya pondremos colchones en la calle. Bueno. Koltsoiak... Bai. Kanporatuko ditu. Koltsoiak, purutasuna. Koltsoiak, purutasuna dantzarik egitea. Sandixabelak asteragoaz, 5 minutu lagunik gabe txokora. 5 minutu lagunik gabe. No me voy. ¡Pablo! Isabel, mesedez. Kanporatua. Etortzen den bakoitzak aurrekoa gainditzen du. Eta programa aurrera doa, aukera gara gelitzeu konponbidea ekartzeko. Ez nau komentzitu behar nik, dano komentzitu behar batxu. Bai, ahora azkenengo honekin? Bueno, azkenengoa, iaz ere egontzan bertan, eta, arrakasta izugarria izan duzun, pertsonaia guztoko naren like gehien berak eraman zitun, eta aurten ere, guantxe ustez, Washingtondik iritsi dala, Zarauzti pasa bertzun ustez, baina, Donald bai? Bazatoz? Iritsi zea? Badator, Donald Trump. Donald, aizeak. Bai, nire hilea, ez dago ondo. 80 urte. Bueno, berriz Euskal Herrian. Bai, egon du nahi Zarautzen. Zarautzen, bai. Zuri zona gustatzen zaizu. Txanela, bera etxe. Bai. Argina non egon naiz bazkaltzen, Croissant goxoak, Purua paritu diate. Guztia zuretzat. Maite du Euskal Herriak Donald, eta egunero nabaritzen da. Bai. Euskal Herria guztaren zai, txakolina, sagardua, saizaren ere gonaiz. Bai, gustoko du Basque Country. Typical Basque Country. Kellerra ere bai, baina esan didate ez da. Ez da, aurten oso gutxi gelditzen da. Lase, ez da ezer pasatzen. Zuretzako arrano txikia ekarriko ditugu Donald. Lase, bronkano, lase. Ez dakit, xer gaitezen, hitz egin dezago. Nekatuta nago bronkano, nekatuta. Bida eluzea izan da, Donald. Gazkina. Ozeanoa pasatzea, gogorra da. Ja, adin batzuetan, zorionak, por cierto, gain dela gutxi egin dituzula erogei. Bai, orain dela 2 aste. Ikusgarria, zango nuken. Estarriko ditut urren urtean sortaldekoak, borrokatzera. Bale. Uste ez galde egin dute usteet, Bai, saiatzea dutela. Bai, saiatuko dira. Bueno, ez da egit Donald, badakizun, zertan gauden hemen,
berriz ere Usurbilgo herriari hizketan, itzelezko Egia aukera. esan, enaiz gogoratzen, gogoratzen Broncano. Baina gutuna zen idealizizun. Ez dakit. Usurbilgo udalak? Uste dut baiet, agurtzan Etzen iritsiko. Gabiltza hemen, eta uste dut horretarako persona ideala zarela, perfektua. Konponbide baten bilatze, guk mundua ikusten dugu, oso gaizki, ez dakizu horren inguruan zerbait badakizun. Bueno, nik zerbait badaukat asmoaren bat, bai. Bueno, kontatu egingo dizu, Broncano, laguna garela. Bai, hemen konfiantza gaude. Bai, ni ja aspertu naiz mundu honetaz, eta pentsatu dut mundua konkistatuko dudala, dena, osorik. Osorik. Zagoain arte bezala. Bai, baina... Dena. Dena. Vale, India ere bai. Dena. Eta Urnieta? Urnieta ez du nahi, ez du gogoko, Urnieta... Mundu guztia Urnieta ezik. Bai, hori da, Broncano. Urnieta... Bueno, baina, isimulu pix, Europa harraketa ez dira lagunak? Leheno bai, baina nazka hartu die, Ursula lehen pasada. Usai txarra dauka. Ez du gustoko. Eta zer, plana bidean daukazu, zerrai faltan, laguntzari behar duzu hemen gaude denozuri laguntzeko? Bai, bueno, egia da, Broncano, nere soldaduak ez daudela onenean. Ez, urte asko pasa dira. McDonald's asko dituguan, eta badakizu, ze pasatzen den. Ez duteko gore entrenatzen. Ni ere asko joaten naiz McDonald'sera. Usten ari zara, bai. Baina, eta zer egin dezakegu zure torpak entrenatzeko zen? Esan didate Usurbilen badagoela kirolari jendea entrenatzaileak. Bai. Igual, aldugu baten bat bilatu, emendikan. Bai. Bolondresak behar ditugu, Txon. Txori, lasai. Ez da eze pasatzen, lasai. Donald, zure mundua konkistatzeko... Lasai egon. Mundua konkistatzeko armadako... Trump. Entrenatzaileak... Trump. Bueno, igo dadile. Igo dadile. Gogo asko ditu. Soy el mejor. Txakoliña oso goxioa dago. Txakoliña. Gustoko du txakoliña. Hau ezagutzen dugu baita ere. My friend. Hau ere ezagutzen dugu. No puedo durar mucho aquí, ¿sabes? Llados jauna, berriz ere, Usurbilen. Hola a todos. No necesito presentación, Ez duzu aurkezpeni behar. No, todos me conocen, estuve hace unos años aquí. Gogoratuko zarete. Mirarme ahora, soy todavía más bestia. Pero en Usurbil la charla que di tampoco ha servido para mucho porque veo mucho desgraciado, mucho fucking gordo, mucho fucking Are you kidding me, pendejo? Are you kidding me, pendejo? Bueno, Trumpek, bueno. Gerorako. Bueno, Trump. Bai, xer zaitezte. Zein baino zein, handiagoak eta aurrez aurre. Ez dakit, Llados jauna, eskari batekin igo zara holtzara, ez dakit, esan berrek egun zure filosofia zein den, armada oso bat munduko indartsuena izateko asmoa daukana, entrenatu beharko duzu. Bai, hori ez. Trump eta nik vamos a conquistar el mundo juntos, pero para eso hay que entender la filosofía. Aristóteles. I like it. Aristotle says, Aristotle says that munduan bakarrik fucking bestiak onartu behar ditugu. Bai. Ados nago, Llados. El problema real está en las panzas. El tuyo no, pero en las panzas. Osa, munduko arazoa, hemen dago, panza. Mundua gaizkidoa. Zuere kontu zer, Broncano. Estrategia bat aplikatuko dugu Trumpetanik mundua konkistatzeko. Izango da, Elkarrekin egingo gordo duzue. eta mileuristak ez hartuz mundua konkistatzea gu bezalako gizonekin. Bestia batzuekin, pizti batzuekin. Bestia. Txalo bero bat, sekulako proposamena. Char mentality. Usurbil, char mentality. Bai. Baina, egin beharko duzu probaren bat edo zer. Bai, Donald hori izan behar duzu. Bai. Barpi batzuk edo zerbait. Zerbait. Ni ere pres nago, Llados, pres nago. Baina, jarrizu hemen. Vale. Zuri eskubia gehiago. Armadako zuzendari izateko proba behar da. Deno batera, animatu egingo dugu. Burpia. Burpee. Ship! Bat. Ship! Nearby! Venga, Trump!
Segi, ez da bukatu erronka, segi. Que no sea mileurista. Xup! Oh my god! Txalo bero bat, erronka beteta. Xigua igotzen ari zen Llanos, bai. Baina, Horrela, baina usted, plaza eman aurretik, ez dakit, fizikoki ondo egotea, interesarrea, baina armadu zen du erbalimadu, psikotekniko bat pasa beharko digu. Bai, ados nago, Broncano, kotxean bezala, psikoteknikoa, bai, lasarte pasako dugu, danok. Bai. Baina, ez dakit, gutxienez, selektibitatean euskeran 0 atera dutena, baina maila altua daukala frogatzeko. Noski, pesades, Broncano, hori oso erreza da. 0. Venga, inkesta egingo diogu. Venga. Inkesta, psikoteknikoa pasako Ni diogu. izango naiz epailea, Broncano. Ni epailea, bai, dana dakit, Broncano. Bueno, pasa besta dela, eta izango zara epailea, venga, vale. Baina, txibatu batzuk. Ez du balio, Badakit gustatu zaizula dona, baina trompatia zara, Ikusiko dugu. Bueno, inkesta pasako diogu Llanos jaunari. Hau, gainditu ezkero, bera izango da mundua Donalekin batera, konkistatuko duen armadako entrenatzaile ofiziala. Danak ados. Galderak oinarrizkoak dira, baina garrantzitsuak. Ados. Lehenengo galdera. Prest? Non dago Iran? Hori gustatzei honi. Dona, zu jakin beharko zenuke, maetia. Texas aukera. Texas gainean. Be aukera, Idahon. Usten dut baiet. Hirugarren aukera Texas azpian. Ez, horre. Eta laugarren aukera, Iraken ondoan. Garrantzitsua da, gure soldaduak horrela iritsiko jala. Bai, lasai. Baina usted andoain ondoan. Non? Hori da, erantzun zuzena! Llanos, fucking bestia! Horrela bai. Jarraitu. Donal, erantzun zuzena. Bai. Erantzun zuzena, andoain ondoan seguru nago, Broncano. Donalek badio erantzun zuzena izan da. Bigarren galdera. Donal utzi bera pentsatzen. Ze koloretakoa da Santiago zaldi txurila. Ze koloretakoa da Santiago zaldi txurila. Bi aukera guain kontan, erresago. Garrantzitsua zaldi horrek ezakala dirua konfinak ordaintzeko. Mileurista. Beltza ez da orduan. Txuria edo beltza. Seguro, ez dela beltza. Ulertu da galdera, bi aukera bakarrik, txuria edo beltza. Pentsatu, Llanos. Ez que... Black. Bai, Santiago ez du dirurik, seguru beltza dela, Black is beltza, Broncano, Black is beltza, seguru gaude, seguru. Beltza, asmatu dut? Dona zu diozuna. Bai, asmatu duzu. Bueno, guazen aurrera. Gustoko du propagama hau, Broncano, gustoko du. Bueno, hau jakin beharko zenukete, oso simplea. Makarroiak irekiten zenbat demora behar dute. Makarroiak pantza dutena jaten dituzte. Bai, baina irekin egin behar dira. Makarroiak aspaldi. 2 minutu, 24 minutu, 2 ordu edo 12 minutu. Makarroiak zenbat demora behar dute irekiten. Ez gu bakarrik jango dugu arroz con pollo. Rice with... Rice with... Chicken, ya. Zubakizu, Donal. Chicken teriyaki, ya. Chicken teriyaki. KFC. Makarroiak. 2 minutu, 24 minutu, 2 ordu edo 12 minutu. Ordu bete. Bai, ondo erantzun duzu, Llanos! Azken aukera. Garrantzitsua. Ni Donalen ez asko fiatzen baina harteko azen zure. Bueno, zu isili, Broncano, zu zara urkezlea. Eta ni epailea, okei? Bai. Nondik dator txokolatezko batidoa? Txokolatezko behietatik. BM-ko frigorifikotik. Laurogeko makinatik. Edo esniai txokolatea botata. Ez gimnasioko makinetan badaude, Gimnasioko makinak. Ez txibat, Donal. Chocolate Zezena. Kauda behia, Donal. Zezena. Bai, barkat. Zezena ez du esnerik ematen. Egia da hori. Galdera zeintzak? Nondi dator txokolatezko esnea? Zezena. Iruñatik. Nondi? Bai, San Ferminetatik, Broncano! San Ferminetatik! Bueno, Donal, gustora geratu zara. Bai, badaukan nire lider berria. Llanos! Dantza atenengo dugu, eta? Bai, dantzatuko dugu, Llanos. No puedo durar mucho aquí, ¿sabes?
Bai, guazen. Guazen amolara, guazen. Levanta la mano el que no sea mileurista. Ez dakit, etxipenetik hasi dugu antzerkia eta nahi honek grazia baina esperantza hondik ez di sortzen. Zuen mutilak? Batez. Ze igual esan ditxagalak izan da, Etxea jun, dutxatu, keler batedan. Hemen ez dago puntua konponduko unikan. Gu hemen digan bagoaz. Gerra tanborrek lagunduta baigoaz aurrera, edo atzera. Urtez urte, egunez egun, minutuz minutu, segunduz segundu. Handienen garaia omen da. Eta non daude gure etxeak, grinak, ilusioak, aldaketa nahiak, edo sikiera mantendu nahiak. Non geratu dira pasioak eta iraultza txikiak, non tabernetako konspirazioak eta gaizki egindako pankartak. Etengabeko bilaketa, etengabeko bidaia. Karmele, 45 urte. Borrokan igaro duzu zure gaztaroa. Borrokan igaro zara helduarora. Ingurukoek hipoteka zuten buruan, eta zuk berriz, militantzia eta borroka. Manifestazioetan hasi zara, manifestatzen. Igaro dira urteak eta agertu da mamu bat zure buruan. Esaldi soil formakoa, baina mamu ala ere. Zerbaitetarako balioa du guzti honek? Orain ez duzu bilerarik astero, baina mamuak tripak jaten dizkizu egunero. Inorri kontatuz badiozu ere, aurrekoan martxoak 8ko manifestaziora ez joatekotan egon zinen. Ez da arrazoi falta, konponbide falta da. Jokin, 18 urte, Zubietako lanbide heziketako eskolan goi maila bat ikasten hasi berri zara, mekatronika. Zure kuadrillako bat hori arten hasi da ikasten, eta ikaman sartu da bertan, ikasle mugimenduan. Kartel batzuk eman zizkizun duela 2 aste zentroan pegatzeko. Pankarta bat ere jarri zenuen aurrekoan sarrerako atean, Espainiar selekzioaren aurkako boikota sustatzeko. Aurkezpen bat ere deitu duzu, eta laguna gonbidatu bertara, taldetxoren bat sortzeko asmoz. Ez da inor agertu. Bigarren saiakera bat ere egin duzu, baina oraingo honetan ere entrenamendua zuten denek. Ez omen dira borrokarako garaiak, denak okupatu egi daude. Irene, 28 urte. Atzo tabernan lagun batekin haserretu zinen. Palestinako genozidioaren aurrean manifestaziora ez joatea ardura falta zela esan zizulako. Baina zuk jada beste plan batzuk zenituen egun horretarako, ez zenuen denborarik. Gainera zu egon, Palestinako herriaren alde zaude, baina praktikan horrelako manifestazioek balio aldute zerbait aldatzeko. Horiek dira buruan mantentzen saiatzen zaren ideiak, baina jakin badakizu errudun sentiarazi zaituelako haserretu zarela. Jakin badakizu manifestazioan egon behar zenuela, eta ez zarela horretarako zure eguneroko errutinan goiz bat aldatzeko gai izan. Eta errudun sentitzen zara, baina ez diozu berari sekula esango. Josean, 76 urte, irratia entzuteari utzi diozu. Bizi osoa daramazu Bazkalosteko kafea Euskadi irratiko doinuek lagunduta hartzen. Hortik jasotzen duzu informazioa, gero lagunekin paseatzera zoaztenean eztabaidatzeko baliatzen duzuna. Baina suntxiketa da entzuten duzu makarra. Ez dakizu zer diren dronak oso ondo, baina badakizu atzo halako batzuek bombardatu zutela aurren eskola bat Teranen. Bihotza hausten zaizu halakoetan, haserretu egiten zara. Lehenik Israel eta Estatu Batuekin, beti egiten duten berdina egiten jarraitzen dutelako, suntxitzen. Gero, gure herriarekin, erantzun faltagatik.
Gero zure kuadriakoarekin, eta amaitzeko zure buruarekin ere bai. Eta badakizu, berez ez dagoela zure esku. Ez behintzat zure esku bakarrik, baina ez duzu kontzientzia lasai. Honek gelditu egin behar du, eta irratia entzuteari utziko diozu. Etxe egiten du albokoak, eta etxi guk ere. Jada ez alago borrokarako arrazoirik, jada ez injustizien alde altxako denik. Zergatik aldatu nire dagozkidan gauzak, borroka egiteko. Lehenengo zaindu zure burua, eta gero pentsatu bestengan. Dio zaintzari lotutako diskurtso merkez mozorrotutako eslogan individualistak. Ez dira desesperantza eta desaktibazio garaiak. Desesperantza eta desaktibazio garaiak direla sinestarazi nahi digute. Sistemak irabazi duela eta gauzak horrelakoak edo okerragoak izan daitezkela soilik. Gauzak ez dira horrela, gauzak horrelaxe daude. Zer emateko prest daudezu? Zer emateko prest gaudegu? Zer emateko prest bera? Eta haiek? Itxaropen irrintziak guk kantatuko ditugu edo ez ditu inor kantatuko. Galdegin diezaiogun denok gure buruari. Zer lotzen zaituzu eta zer lotzen hauni? Etxipena nabari den garai hauetan, errazagoa egiten zaigu munduaren amaiera irudikatzea sistema honen amaiera baino. Joera individualistak dira gaientzen, komunitateak ahultzen eta espektatiba kolektiboak lausotzen. Mundu mailan gerrak eta genozideak dira nagusi. Imperialismoak aurrera darrai, forma berri zein ezagunetan, lurraldeen eta gorputzen gaineko kontrolak indartuz. Bitartean, eskuin muturra etengabeari da indartzen. Honen adibide dira mugak ixtea, migrazioa kriminalizatzea, euskararen aurkako oldarraldia, nazio identitate puru baten defentsa edota genero rol tradizionalen berrezarpena. Iraganeko mamuak berpiztu dira, eta haiekin batera 1000 galdera eta beldur. Baina ez gaitzatela engainatu. Euren tresna politikoa dira. Individualismoa bultzatu, pentsamendu kritikoa itzali eta antolatzeko gaitasuna ahuldu nahi dituzte. Honen aurrean, guk baditugu 11 arrazoi borrokarako. Eta Euskal Herria, oldarraldi honetatikan salbu ez dagoen arren, baditugu baldintzak. Eta noski, baldintza hauek ez dira zerutik erori. Baldintza hauek guk guztiok sortu ditugu. Guk argi dugu. Ezinbestekoa da babestuko gaituzten, zainduko gaituzten eta errespetatuko gaituzten espazioak sortzea. Euskara oinarri izango duen herri askea eraikitzea. Guk honetan dihardugu lanean. Gazte antolakuntza eta borroka guztiz beharrezkoak dira. Txosnak dira, hain zuzen, erresistentzia honen erakusle. Ezinbesteko espazioak elkartzeko, asmatzeko, konspiratzeko, sortzeko, partekatzeko eta nola ez berrasmatzeko. Festak ez dira jaixoiak. Azken finean, gozamena eta borroka zuzenean lotzen ditugu. Borrokak egiten gaituelako aske eta askatasun hori delako gozagarria. Txosnagune hau da guzti honen adibiderik onena.
Denon gozamenerako, urrengo egunetan, espazio transfeminista, euskaldun, antiarrazista eta antifasista bilatuko dugu Mikel Laboa plaza. Gaztetasuna gainera, badu berezko indar bat. Imaginatzen ez dena irudikatzeko gaitasuna, haratago begiratzekoa. Konformismoaren trampan eroriz, mundua dagoen bezala onartu beharrean, izan daiteken horretan sinetxi eta helmuga horren alde borrokatzekoa, bidea egitekoa. Badatoz kontzertuak, badatoz gaupasak, badatoz magiaz beteriko bostegun. Barrenak ustu ditzagun denon artean, dantzatu, zikindu, gozatu eta oiukatu. Ilusioz eta konpromisoz, xagusarrak bezala, buruz bera herria egiten jarraituko dugu. Jantzi zapiak eta altxakopak. Gora Euskal Herria antifasista! Gora Euskal Herria eske sozialista eta transfeminista! Gora Xaguxar eta gora Santi Xabelak! All the personnel must evacuate immediately. All the personnel evacuate